Ongi etorri Madlenetako Errenteriako bandaren kontzertu nagusira. Alein Ayerdi naiz, Errenteriako bandako zuzendaria, eta gaur entzungo duzuenaren inguruan azalpen txiki bat emango dizuet. El Centenarioren inguruko informazioa bilatzen ari ginela, Jose Erbitiren Medidas Sanitarias deituriko pieza batekin egin genuen topo. Polka antikolerikoa zuen azpititulua. Eta noski, pieza hau azaleratzeko momentua zela iruditu zitzaigun. Espainiako estatua 1855 garren urtetik hasi eta 1883 garren urtera arte kolera izurriteak jota egon zan. Eta Erbitik 1875 garren urte inguruan idatzi zuen pieza bitxi hau. Bi mila eta laugarren urtean, Indikoan egon zan tsunamiaren inguruan doa Lo Imposible filma. Fernando Velázquezek sortu zuen pelikula hontarako banda sonoraren zati bat da gaur entzungo duzutena. Tristuraz betetako melodiak, mina eta sufrimendua atzean utzi eta esperantzarako ereserkia izan nahi du.
Ana Franken historiarekin isten dugu lehen zati hau. Tamalez, historia honek azalpenik ez du behar. Eta hau jarri dugu hiruetako azken pieza bezala. Humanitateak jasaten dituen gaitzen trilogi modukoa egin nahi izan dugu. Lehenengo biak, naturaren ondorioz sortutako gaitzak badira, izurrit eta tsunamia alegia, gerra kontuak gizakiaren errua dira soilik. Eta denon esku dago ditugun eta izango ditugun gaitzak gainditzeko ahalegina egitea. Beraz, izan zaitez arduratsu eta jokatu zuhurtziaz egun hauetan.
Ehun urte pasa dira zentenarioa Errenteriako kaleetan entzun zan lehenengo alditik. Bandako zuzendari zen Jose Mari Iraolak aukeratu zuen pieza hau 1920 urteko festei hasiera emateko. Aurten ere ezin zen falta, baina egoerak behartuta jarraian entzun eta ikusi ahal izango duzue aurtengo zentenario berezia. Ilusioa handiz eginiko lana izan da. Espero dugu denen gogokoa izatea. Mila esker, Madelen egun hau gurekin ospatzeagatik.